Galerna eleberriakin etorri zinean, guantxe hemen zatoz beste eleberriakin, Cordelia. Jarraipena da, desberdinak dira? Bueno, irakurri daitezke banatuta, baina, bueno, pertsonaiak berdina dira. Aitor Intxaurraga forensea bietan agertzen da, eta beste taldeko kideak ebai. Ona. Bueno, eta ze topatuko dugu hemen barruan? Bueno, San Miguel de Aralarren santutegian agertzen den gorpu baten ikerketa. Ze gertatzen dago, ze gehiago topatuko dugu liburuan? Cordelia da borraska baten izena. Vale. Onintxa Zalazarrekin jarri nintzen kontaktuan, eta bera kontatu zian, bost, sei eguneko eguraldi txarra ezin zela izan, orain ezagutzen dugun dana hori, ez? Orain izan behar zela borraska bat. Eta borraska bat bada izenak jartzen dietela. Eta orduan jartzen dira alfabetikoki, eta gizon emakume. Generoi, hori, zera da, lotura negatiboak ekiditzeko. Eta, bueno, hirugarrena zen, eta Cordelia. Horrelako izenak izan behar dira sonoroak. Medioetan erraz zabaltzeko eta hori. Eta beti izateko, no? K, R, F, osea, horrelako beti... Filomena. Indarra mateguela, ez da? Hori da. Eta, bueno, Cordeliak itxuraz, Izaro Arakama mendizalea harrapatu, eta Izaro Arakama hile indu. Hipotermia hile inda. Orduan, ikertzaileen taldea, bertara joaten da. Zer gertatzen da, Cordeliak harrapatu egiten dituela, eta behartuta ikusten dutela beraien burua, bertan santutegian gaua pasatzera. Eta hori da, abia puntua, edo...